Blender programa erabiliz bideojoku bat sortuko dugu. Nahiko azkar eta modu errazean. Ibilgailu bat izango dugu plataforma batean eta kaxak bota beharko ditu plataformatik kanpora. Ibilgailua plataformatik kanpora edo plataforman barneko zulotik pasa ezkero erori egingo da. Kaxak lehenago botatzen ditunak irabaziko luke jokoa. 2.7 bertsioa da hau eta hasteko kubo bat izango dugu eszenan eta edit mode moduan jarrita kuboa eraldatuko dugu ibilgailua sortu arte. Horretarako bere ertzak, planoak eta erpinak eralda ditzakegu. Ondoren, plano bat jarriko dugu eszenan, modu provisionalean, gero kuboen bitartez egingo bai dugu zorua. Erresago delako eta azkarrago zuloa eta rampa bat egiteko. Behin formak eginda, Blender Game moduan jarri behar dugu eszena. Blender Game moduan sartu behar gara aginduak emateko. Beko leioan edozein leio bihurtu dezakegu, gure kasuan Logic Editor izenekoa bihurtuko dugu. Bertan, 3 zutabe ditugu. Gure kasuan, lehenengo zutabean teklak izango dira, bigarrengoan bien arteko lotura eta hirugarren zutabean agindua. Gure kasuan mugimenduak. Lehenengo tekla V bikoitza izango da eta ibilgailua aurrera joateko agindua izan beharko du. Bigarren zutabean lotura hartuko dugu eta hirugarrengoan motion edo mugimendua izan beharko du. Adibide honetan, ibilgailua ia ardatzean mugituko da aurrera eta atzera eta geziaren kontra dagoenez ibilgailua balore negatiboa jarri beharko diogu aurrera joateko. Baina hau edozein modutara diseinatu dezake erabiltzaile bakoitzak. Nahi badugu, X ardatzean jarri, aurrera balore positiboak, hori dena konfiguratu daiteke. Parametro fisikoak gehituko dizkiogu ibilgailuari, gorputz zurruna izan dadin eta talka egin dezan. Zorua estatiko izango da, ez da mugituko, eta talka ere egingo du. Ematen badiogu P teklari, play moduan jarriko da eta teklak funtzionatuko dute. Koloreak jarriko dizkiogu bai zoruari eta bai ibilgailuari eta gogoratu edozein testura jar diezaiokegula objektuari. Argazkiak erabiliz, erliebea, islada, mila gauza. Kasu honetan, kolorea bakarrik jarriko diogu. Bigarren agindua errepikatuko dugu, aldatzen den gauza bakarra hirugarren zutabeko balorea izango da. Gure adibidean, ia ardatzean, aurrera joateko negatiboa bazen, orain atzeraka joateko balore positiboa ia ardatzean. Lehenengo zutabean keyboard, bigarrengo zutabean lotura and modukoa, eta hirugarren zutabean motion adierazlea iardatzeko balorearekin. Log errenkan location edo kokapena
adierazten duelako. P teklari eman da, aurrera eta atzera mugitzen da, ondorioz badoa pixkanaka jokoa sortzen. Argiztapena ere eralda dezakegu, argi mota definituz, argi kopurua aldatu daiteke, argiak bikoiztu daitezke, argiaren norabidea, argiaren indarra, argiaren kolorea, hori guztia nahi dugun konplexutasun maila arte landu dezakegu. Gure adibidean, modu sinplean egiten ari gara, ahalik eta azkarren joku bat sortzeko. Planoarekin zorua egin daiteke, baina konplikazioak ekiditeko R tekla erabiliz biraketa egin, eta modu azkarrean plataforma egitura sortuko dugu. Ibilgailuari zailtasuna jartzeko erdian zulo bat egingo diogu, eta ertz batean aldapatxo bat jarriko dugu. Hori egindakoan, jatorrizko zoru hori ezabatuko dugu, eta konturatzen bazarete lau bat kuborekin plataforma konplexuak ere egin daitezke. Sormenari bide ematen dio, horrelako aldaketa askorekin egituraren konplexutasuna areagotuz edo jokoaren mailak aldatuz. Ibilgailua zulotik pasatzen bada eroriko da, edo kanpora joaten bada egituratik kanpo ere eroriko da. 3 eta 4 aginduak gehituko dizkiogu, aurrekoen berdina izango da, A tekla eta D tekla, baina location izan berrean rot edo rotation izango da. Z ardatzean biratuko dute, ezkerrera eta eskuinera biratzeko, eta frogak eginez asmatuko dugu ze balore eman. Behin mugimendua jarrita, ikusiko dugu koskan ez dela igotzen, eta rampatik igo behar dela goiko plataformara igotzeko. Plataforma eta mugimenduak eginda, orain kuboak gehituko ditugu. Kuboak zenbat eta azkarrago bota, orduan eta puntuazio hobea izango du jokalariek. Kuboa gorputz zurruna izango da, eta talkarekiko aktiboa. Kolore bat jarriko diegu kuboei, baina zailtasunak hainditzeko, kasu honetan kubo bati kolorea aldatuko diogu, berdea, eta bere masa ere aldatuko dugu, handituz. Horrela pixu gehiago izango duenez, zailago izango da plataformatik kanpora botatzea. Behin jokua egin dugunean, exe moduan esportatuko dugu, eta Linuxen egindakoa Linuxen funtzionatuko du, Windowsen egindakoa Windowsen, eta iOSen egindakoa iOSen.